Aloja lagunak, ongi etorri Cinemas Blai saiora. Gaurko programan oso gai interesgarri baten inguruan arituko gara. Hasteko, galdera bat. Hitz hauetatik zein egiten zaizu ezagun? Hollywood, Nollywood edo Bollywood? Tira ba, honekin oso lotuta datorkigu gaurko saioa. Izan ere, munduko hiru zinema industriarik handienen inguruan arituko gara. Suposatzen dut, zuentzako ezagunena Hollywood dela. Ba, jakin ezazue, beste biek ekoizten dutenaren arabera Hollywooden gainetik kokatzen direla. Bollywood da munduan zehar zinema industriarik potenteena. Produktu gehien ekoizten dituena alegia. Nollywoodek gertuki jarraitzen dio eta hirugarren postua Hollywoodek hartzen du. Baina joan gaitezen industria bakoitza banan-banan azaltzera. Azteko, Nollywood Nigeriako zine industria da eta esan bezala mundu mailan bigarren lekua okupatzen du. Bertan egiten diren filmak lokarri modura funtzionatzen dute atzerriko nigeriar komunitateen eta haien jaioterriaren artean. Fenomenonek duela hamarkada bat ikusi zuen argia, eta posible egin zuen urte euro 600 pelikula baino gehiago ekoizten. Gaur egun, gutxi gora bera, 1200 pelikula ekoizten dira urtero Nigerian. Fenomeno honen aztapenak aparailu elektronikoen saltzaileen esku etorri ziren. Hauek, pelikulak lantzen hasi ziren eta haiek burutzen zuten prozesu osoa. Dirua lortu, istorioa landu, aktoreak kontratatu eta zuzendu eta azkenik filmatu. Prozesu horren ondoren, haiek beraiek paketatu eta saltzen zituzten pelikulak. Bollywoodera mugitzen bagara, Afrikatik Asiara salto egin beharko dugu, Indiara hain zuzen. Indiako Bombai hirian kokatzen da Bollywoodeko zine industria. Hortik datorkio izen hori, Hollywood eta Bombai hitzak uztartuz. Bollywoodeko industria ezinbesteko pieza bat da Indiako herri kulturaren barnean. Bertako filmen bereizgarririk handiena estena musikalak dira. Ia pelikula guztietan zartzen dira abesti eta dantza herrikoiak koreografia ezberdinak erabili. Azkenik, Hollywood dugu. Estatu Batuetako zine industriaren egoitza nagusia. Azken urteotan, 600 bat pelikula egin izan dituzte urtero. Naiz eta beste bi industriek produktu gehiago ekoizten dituzten, ez dira gure eskuetara iristen edo oso kopuru txikian. Estatu Batuar zinea ordea, ikusten dugun zinearen 80% edo gehiago da. Europar zinea apurka-apurka garrantzia hartuz doala badirudi ere, gure zineretoetara iristen den eskaintzaren arabera, Hollywoodeko zinea oraindik nagusi da. Beno gazteak, honekin amaitutzat emango dugu gaurko programa. Zinearen inguruan gehiago jakiteko gogoekin gelditu baldin bazarete, ikus ezazue hurrengo programa. Ondo segi eta aio!